Ba ez nun espero, izan zen, bueno, sorpresa ona, bi aliz irakurri behar izan nuen, eta gero, baia pentsatzen hasi da nola planteatu nun txioen egitura, eta esan nun, bueno, ulergarriena izatea logika daka, originalena izan balitz, izugarrizko sorpresa izango litzateke ez. Nire helburua da testuak ulergarriagoak egitea, orduan hartu nuna izan zen aurreko urtean eta tesiaren eskema daukatena edo, eta hori are eta ulergarriago egitea zen nire helburu, eta horretarako jarri nintzen erabiltzaile baten ikuspuntuan, ez? Hau da, nire tesia erabiliko duen pertsona batek nola ikusiko lituzkeen tresna horiek. Hirugarren urtea bukatzen ari naiz, eta, bueno, oraindikan beka urte beterako daukat, hurrengo urte honetako asmoak diaia dana borobiltzen jutea, hortikan geratu dana maitzea eta dagoena borobiltzea, eta ja forma politxoa ematea izango litzateke ja asmoa. Nik uste dut oso onuragarria dela, alde batetik jendia ezagutzeko, batez ere, askotan gaude gure munduan, eta gure taldekideen lanak ezagutzen ditugu, baina aldameneko eraikinean, aldameneko fakultatean segiten nahi dian, ez dakigu, ez? Eta txiotesearekin hor behiratzen nahi nintzen, eta hala, haze interesgarria, ez? Eta horretarako oso baliagarria iruditzen zait. Eta gaina ariketa bat da, eta guri derrigortzen gaitu, gure lana beste modu batea ikustea, eta labur biltzea, eta hori ariketa majua da.